Orokorrean zu nola ikusten, praktikan ikusita nola ikusten ari zera taldea? Ondo, ez, bueno, oainikan nik uste falta zaizkigula gauza batzuk finkatzea, bueno, lehen esan dizut igual, aurrek alden ez gaudela oainikan oso azertauta, baina, bueno, atzek aldeko gauzak ebai. Ondo, heldu gara die, nik uste horta nahi gala, ez? Landa lan, azten zehar, ma, bueno, atzeko parte hori ondo heldu, eta aurreko parte horta, ma, bueno, golak eskuratzen, eta alik eta gol gehienak lortu, ba, oi, azkenen, jende guztiru gustatzen zaio, ez? Gol askongatik irabaztea, azkenen gure jokatzeko era ere bai, ba bueno, aurrek urten konfinamendu arte nik uste oso atraktiboa izan zala eta horta iritsi nahi deu, eta bueno, nik uste joku hori lortzen badeu, ba bueno, talde oso matik usiko dala eta esan bezala, ba horrek alden ja antxufote daten jenei, ba ja gol desinten lortuko dituztela, seguro. Eta zure buruari dagokionez, nola ikusten ari zara zure burua denboraldi hasiera honetan? Bueno, oso pozik, ez. Azkenen, nik uste urte batzu banen mazkila amaikako natea gabe lehenengo partidun, ligako lehenengo partidutan, eta bueno, gogokin, ez. Aurreko urten, bueno, amorro ondekin bukatu nun urtea, azkenen, bueno, lesio eta arrakaida desiente eukin itulako, eta bueno, momentu zegi esan oso ondai nahi sentitzen fizikoki, mentalki, guztua naho zelaien, eta hoi da importantena, ez? Lanak jokatu nahi deula eta taldei zelaien lagundu. Gainera, bueno, denboraldia esan dezakegu berrion batekin hasi zenula, 2024 arte berritu dizutelako, nola sentiarazten dizu aukera horrek? Bueno, egia esan 2022 arte neuken kontratua, ez? Ez zion inungo beharrik luzatzeko, klube hori transmititu ziten, hori traslado ziten, eta bueno, nik azkenen nire bizitzako ametsa izan da lehenengo taldea iristea, lehenengo taldea nalik eta urte gehiena pasatzea, eta aukera hori ezin nun desaprobetsatu, ez? Azkenen baloratzeko da, ez? Aurreko urtea nahiko eskasa izan zalako, ba, nire aldetikan, minutu aldetikan, gehiago jokatzea gustatuko zitzaitelako, baina, bueno, baloratzeko da, ez, klubek azkenen indako, ba, renovazio hori, eta oso gustua, ez, ez, oain zelai emakarrik, kluben asuntokin bai, oso gustua. Jokalariei dagokionez, norekin dakazu harreman berezi bat esan dezakegu? Bueno, egia esan, ni nahiko salseroa naiz eta danekin ondo amatea gustatzen zait, ez? Jende asko dauket, bai ja taldetik anatea dana eta taldean dagoena oso ondo amatea naizena eta egin esan olakoa naiz, asko gustatzen zait danekin ondo amatea, promista puntu bat eba dauket eta bueno, egin esan ezin izuke guantxe bertan izema dakarek esan. Zan noiz etorri zinean Donostira bizitzera? Ba, nik uste bain dela bi urte ja Donostian bizitzea. Zer da Donostian eta Donostian bizitzea azkeien gustatzen zaizuna? Bueno, ni egia esan Donostitik pixkate kanpoa bizi naiz eta hori gustatzen zaizu gehien bat, ez? Ba, bueno, pixkate hiritik apartatuta zaudela, lasaitasun handia dagoela, gaina ba, bueno, bizta politia dauzkete txetikan, eta horrek ematen dituz, lasaitasun bat, ondo sentiaraztea, eta egitea, ba, bueno, oso lasai bizitzea da, ben, Donostian.